berriki sartu da lanbide heziketa egin duen ikasle bat plantillan, denbora gutxi da malki, oso berria da, eta momentu honetan praktikatan 3 langile hartuko ditugu lanbide heziketatik. Produkzio momentuetan eta produkzio eramuan makinekin egoteko eta gestio hori guztiak kudeatzeko lanbide heziketako perfilak oso onak dira, eta baita pertsonekin lan egiteko. Kontutan izan behar da, lan eskulan hori oso beharrezkoa dela. Erakutsiko diguna, lanean sartzen den horrek balioko duen edo ez duen, eta horitako nik uste praktikak oso baliotsu dira gure aldetik, eta iruditzen beren aldetik enpresa mundua ezagutzeko oso balioko erreminta bat izaten dela. Urtebeteko esperientzia hartzen duzu, ez 3 hilabete bakarrik, eta lehenengo hilabetea pasatzen zaizu gutxi gora bera situatzen, eta pentsa gero 2 hilabete bakarrik egin da, ez da nahikoa nire ustez. Urtebeten zehar asko ikasten da. Eta gainera nik edukidet aukera lanpostu ezberdinak ezagutzeko. Teorikoki ikasten ditu beharrizko, oinarrizko gauza behar dinak, eta gero dauke hona baita praktikak egiten ditugula. Praktika ordu desente dauzke kanpon lana bertatik berta ikasten deunak, eta gero irtera batzuk egiten ditugu inguruko enpreseta eta baso gintzan lanen nahi dien jendea ikustea bertatik berta, eta hori azkenen aberasgarra izatea beti. Joan den urtean izan genituen 160 pertsona praktiketan gureaken, eta horietatik 135 edo gero kontratuak izate dituzte gureaken. Peñaskalekin daramazkagu ja 5 urte gutxi gora bera, eta beraiek bidaltzen digute jendea praktiketako, eta behar dugun jendea da, eskulana da, eta adibidez, beraiek bidalitako jendeetatik hemen 3 geratu dira lanean, balio dutelako. Erizain laguntzaien praktikak bukatu nituen, hementxe bertan eta hementxe gelditu naiz lanen ordundikan. Hemen goi mailako kudeak eta modula bukatu nunen, gero Bizkaiko Foru Aldundian ateatzean basozain oposaketak, eta hantxe ikusi nuen aukera, asko ikasi, asko saiatu, eta hemen ikasitakokin gero posaketako pixkate gehixo sakonduz, azkenen lortu nuen, bertan basozain lanen hastea. Egin nituen praktikak Lizartzako enpresa baten, eta praktikak bukatutako nemantziaten aukera haiekin lanen segitzeko. Eta urte erdi bat egongo nintzen haiekin lanen, eta sortu zitzaiten beste enpresa batekin lanen hasteko aukera. Eta hasi nintzen, orain dela 5 urte, Industrial Borobilen, eta hasi nintzen POI bezala, eta orain 5 urte pasataia ofizial de primera bezala nabil. Ez nebeio industrialekoa dauket, ekologikoan ekoizten dut, eta behiek emandako esneakin gazta egiten dut, eta esangoen duke hoxe da lanik etxean egiten dutena. Eta bestalde behien txekorrekin haragi loteak saltzen ditu. Gure ideia da ahalik eta gehien ikastea. Eta ahalik eta gehien ikasten da lan egiten. Eta guretzako etortzen direnean oso garrantzitsua da beraiei funtzio bat ematea. Badirudi askotan karrera bat edo titulazio on bat eukitzeak balio dula, baina gero praktikan nik ikusi detenangatik lanbide bat ikastea oso garrantzitsua da. Batez ere gero duala egiteko aukera baldin badaukazu. Duala izan zen arrazoi nagusinetako bat Tolosaldea aukeratu izana. Nik nahi nuna zen, esan dizuten bezala, lanea sartu. Nahi etzieten hainbeste inporta tituloa eukitzeagatik. Zan, azkenen ikastea zerbait justu lanea sartzeko. Nire objektiboa duala egitea zen. Zebanekin duala inezkeo irtera askoz gehi eukiko nitula. Nik duala hemen hasi nintzen diken, duala bukatutako hemen kontratatu ziaten, eta suertez garreun hemen segitzet lanen. Sartzen zea zuzenen enpresa mundun, ikusten duzu barrukoa nola dan, eta emate dizkizu, irikitzen dizu pixkat ikuspegia, eta etzea zentratzen bakarrik eskolako gaietan. Eta nik duala guaindik bukatzeko neuken, eta eman ziaten aukera, aber nahi nuen jun atzerriko enpresa, aukera baietz esan nion, eta junitzen Mexikoa. Hasieran 2 hilabetetako jun behar nun, eta azkenen suertez urte bete egin nun. Notatu izan dugu
gogogin etortzen dira eta gero badutela gaitasun hori makinak hartzeko, ikasteko, gauza desberdinak ikasteko, gaitasun hori ikusten diogu bai. Benetan lan egiteko gogoa baldin badaukazu, nik lanbide heziketa egingo nuke. Nik uste baliogarria dela eta gure kasune hala ikusi da eta nik uste beharrezkoa dela baita. Horrelako lanbide heziketa uste dut garrantzia handia izango duela hemendik 10 urtera. Ondo preparatu daudelako eta denok nahi ditugulako langile preparatuak eta onak izatea. Burrukatu behar da, berdintasunan alde, beti. Lana egiteko gaigea igual. Egia da, gauza konkretu batzutako igual indarra beharrezkoa dela. Baina makinak hortarako daude. Saiatu behar gala pixkat, rol horiek puskatu eta ikusten enpresa mundun, administrazioan edo bulegoaz aparte beste lan batzuk egiteko gai gehala.